Eguerdion, ongi etorriak, Jainkoaren promesak eta agintzariak lortu nahi dituzuelako, eta hortarako etorri zerate meza santu honetara. Zoriontasunen bidea notizi berria da, eta berri ona da. Kristok bide hori lehenengo aldiz erakutsi zuenean, harridura sortuko zuen zenbaitengan. Amorrua bere ondasunei itxatziak zeuden aberatzengan. Bazterketa bihotz berritu beharrik sumatzen ez zutenengan. Esker ona, pobreengan, zuzentasuna, zintzotasuna, egia, barkapena, bakea bilatzen zutenengan. Eta hain zuzen, ez aldira hauek egiaz santuak. Ez altarerik eta ez koroirik, baina maitasun zintzo eta anaikorra duten asko, zorioneko deitzen ditu gaur ebangelioak. Santu guztien eguna ospatzen dugu. Zintzo eta erruki horri izaten saiatzen direnak, goraipatzen eta eskertzen ditugu. Ziur nago, otoitzaldi hontan gure artean santu bat baino gehiago egongo dela. Eta Jainkoak zorioneko deituko gaituela denok bereak geralako. Eskertu dezagun Jainkoa bere seme alabengan egiten ari den lanagatik. Zutik jarri eta kanta dezagun. Zu zaitugu hartzai ona. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Zenideok, festaburu honen pozetan, bakearen eta maitasunaren Jainkoa bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, hainbat toki eta izaera ezberdinetatik, Jainkoak bere gana bildu dituen zenide salbatua gogoan ditugula ospatzen dugu gaurko eukaristia. Haiei begira, suspertu dezagun gure itxaropena pantailan azalduko zaizuen otoitza esanez. Zeruan zauden aita, zure seme eta gure anaia den, Jesukristorengan eman diguzun fedeak eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak, esna dezatela gugan, zure reinuaren etorreran, itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak biur gaitzala, gizatia eta kosmosa onduko duten evangelioaren arzien ereine zintzo.
zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean. Gaitz ororen indarrak gainditurik, zure aitza beko agertuko denean. Kubideuaren graziak sustatu dezala itxaropenean, errobez garen ongan, zeruko ondasunekiko lehia, eta gizur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri bereko jaiko bedeinkatu horri, gorespe eta aintza gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta orain, une labur batez, sargeitezen geure barnera, eta eskadezagun isilian errukia. Jesus jauna, bizi zoriontsuaren, iturria gortu ezina, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, biziak eta hilak, pozez koroatzen dituzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, munduaren etorkizuna, esperantza zargitzen duzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakibula jainko guztiz ona, eta gure bekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Berriz, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo.
zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko onbera, santu guztien merezimenduak, egun berean ospatzea ematen diguzu. Horren beste laguntzaile dugunez gero, emaguzu oparo, eskatzen dizugun errukia eta barkamena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Muga eta esi guztiak gainditu nahiko lituzke gizakiak. Herrien eta gizakien arteko bereizketa guztiak desegin. Ara nola adierazten duen Apokalipsiko liburuak gizakiaren amets hori. Una sociedad sin clases es un viejo sueño cristiano. El libro del Apocalipsis nos lo explica. Apokalipsia liburutik. Nik, Joanek, beste aingeru bat ikusi nuen ekialdetik igotzen, jainko biziaren zigilua zuelarik, eta ozenki egin zien deiadar lurra eta itsasoa ondatzeko ahalmena eman zitzaien 4 aingeruei esanez. Ez ondatu lurra, ez itsasoa, ez da zuaitzak ere, harik eta gure jainkoaren zerbitzariak bekokian zigiluz markatu arte. Zigiluz markatuak zenbat ziren entzun nuen, 154.000 Israeldar leinu guztietatik hartuak. Ondoren, gizatalde handi bat ikusi nuen, inor kontaezin alakoa. Nazio, arraza, herri eta hizkuntza guztietako jendea zegoen, tronuaren eta bildotsaren aurrean zutik, soineko zuriz jantziak eta palmadarra eskuetan. Eta ahots handiz egiten zuten deiadar. Tronuan eseria dagoen gure jainkoari eta bildotsari zor diegu salbamena. Tronuaren, zaharren eta 4 izaki bizidunen inguruan zutik zeuden aingeru guztiak auspeztu egin ziren tronuaren aurrean eta jainkoa adoratu zuten esanez. Amen. Bedeinkazioa, aintza, jakinduria, eskerrona, ohorea, ahalmena eta indarra gure jainkoari menderen mendetan. Amen. Orduan, zaharretako bat mintzatu zitzaidan esanez. Soineko zuriz jantziak dauden horiek, zein dira eta nondik datoz? Nik erantzun nion. Ene jauna, zeuk jakingo duzu? Hark esan zidan. Hauek larrialdi handitik datozenak dira. Beren soinekoak bildotsaren odolean garbitu dituzte eta zuritu. Jaunak esana, santuen talde bikaina, jaunaren bila da bilena. Denok. Hau da santuen talde bikaina, jaunaren bila da bilena. Jaunaren da lurra eta lurra betetzen duena, mundua eta bertan bizi direnak, arkezarri baidu itxasoen gainean, arfinkatu lurrazpiko ibaien gainean.
haren toki santuan norregongo. Eskuak errugabe eta bihotza garbi dituena. Sasi jainkoetara jotzen ez duena. Ata santuen talde bikaina, jaunaren bila abilana. Izaki guztiek jainkoaren seme estimatuak izan daitezela nahi du egiazko kristauak. Eta anaitasun hori sortzen saiatzen da. Hala esango digu San Joanek bere lehenengo eskutitzean. El cristiano lucha por un mundo en donde se considere a todos los hombres hijos de un mismo Padre. Escuchemos la primera carta de San Juan. San Joan apostoluaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteo, begira zenbaterainoko maitasuna agertu digun aitak. Jainkoaren seme alaba izena baidaramagu, baita izana ere. Ona zergatik munduak ez gaituen ezagutzen, aita ere ezagutu ez zuelako. Ene maiteok, orain, jainkoaren seme alaba gara, gero izango gerana oraindik ez da agertu. Badakigu, Kristo agertuko denean, haren antzeko izango garela den bezalakoa ikusiko baitu. Hareningan itxaropen hau duen orok garbitu egiten du bere burua, ura garbia den bezala. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Pobrei, zapalduei, goze egarri direnei, erasotuei, zorioneko deitzeak ez du esan nahi, zapalketa da gozea onartzen direnik. Era hortako zapalketak zuzentzen saiatzen direnak goraipatzen ditu evangelioak. Eta zorioneko sentitzen dira pobreak, zuzentasuna ezarri nahi duten pertsona zintzoen ahalegina sumatzen dutelako. Jokaera zintzoa zein den erakutsi nahi digu Jesusek evangelioan. Irekita presta dezagun bihotza Jesusi entzuteko. Zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. Zatozten niregana nekatuok, lanpetuok. Eta nik arinduko zaituztet, dio jaunak.
Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitzazu jauna. Aldi hartan, jende taldea ikusirik, mendira igotzen Jesus, eta eseri zenean, bere ikasleak inguratu zitzaizkion, eta berak onera erakusten zien. Zorionekoak, gogoz behartxu direnak, berena duteta zeruetako reinua. Zorionekoak hotzanak, berak izango dirata lurraren jabe. Zorionekoak negar egiten dutenak, postuak izango baitira. Zorionekoak zuzentasun goze eta egarri direnak, haseak izango baitira. Zorionekoak errukitsuak, hauek iritsiko duteta errukia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko duteta jaungoikoa. Zorionekoak bakegileak, jaungoikoaren seme esango baitzaie. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauera data zeruetako erreinua. Zorionekoak zuek, niregatik biraoka eta erasoka erabiltzen zaituztetenean, eta gezurretan asmaharak zuentzat esaten dituztenean. Poztu zaitezte eta alaitu, handia izango data zuen saria zeruetan. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna, aleluia, Arantzazuzale maiteok. Santu guztien jai egun honetan, ezagunak ez diren santuak ere gogoratu nahi ditu Eliza elkarteak. Asko eta asko, gure auzo eta herrietakoak. Eta santua gogoratzean, nola ez pentsatu gure hilei, naiz eta bihar den ofizialkileen eguna. Bakoitza ditu bereak, aurpegi eta izen, bizi esperientzia gora beratsuak barne. Aita Santu Frantzisko zenak, bazuen irudi polita, santuak aipatzerakoan. Elizako beirateekin konparatzen zituen. Eliza honetako beirateak nola, argia pasatzen uzten baitute, basilika kolore zuri urdin berde morez argituz. Eguzkiaren argi berak zeharkatzen ditu denak, eta beiratearen puska bakoitzak bere kolorez eta neurriz islatzen du kanpotik hartzen duen argia. Berdin, santuak ere, jainkoak, alderik alde, zeharkatutako persona dira. Bakoitza bere moldean, jainkoaren argiak, evangelioaren berrionak, zeharkatuak dira. Eta ingurua kolorez, obra honez, argitu dute munduko erromes bidean. Ez dugu uste izan behar, santuak modelo perfektua direnik, denok bezala, haiek ere, huts egin zuten noizbait eta askotan. Gauza guztietan ez dira eredu, baina
evangelioa bizi izan dute bakoitzak bere erara. Santuak gure egoera berdina bizi izan dute. Erori badira, ondoren altxa dira, jaiki dira eta aurrera egin dute. Guk ere bide bera dugu egiteko. Jesusen evangelioaren argiak zeharkatu dezala gure bizitza eta argitu dezagula ingurua berri hon izanez, hon eginez. Bakoitzak bere erara, bere kolorez, bere neurritan, ahal bezain beste garbituz egoismoaren eta norberekeriaren zabor eta haus guztietatik. Hauxe da kristau baten egitekoa, jainkoaren maitasunaren argia pasatzera utzi gure bizibideetan, eta guztion zoriotasunari bidea erraztu. Hain zuzen, evangelioak zoriontasunaz hitz egin digu. Pobreak daude Jesusen zoriontasunen erdi-erdian, sufritzen dutenak, ezin bizia pairatzen dutenak. Baina betiko galdera da, nolatan deitu zorionekoak pobreak, goze daudenak, negardagitenak eta bar. Ez ote da burla bat. Munduan beste kanpairik entzuten da. Mundua badu beste apeu erakargarriagorik. Ez da burla inolaz ere. Jesus bera eginda pobre. Ez zuen bere burua nonetzan. Jende baztertua aintzakotzat hartu zuen. Pekatariei duintasuna itzuli zien. Bihotz garbi eta errukiorra izan zuen sufrituen aldera. Bereaz ustu egitzen eta on eginez gaizkia gainditu. Jainko aitaren maitasuna argi eta garbi azaldu zigun, baita inguruko uste eta ekitzaukarrak salatu ere. Bizia eman zuen guri erakosteko maitasunaren bide malkartsu bezain zoriontsua. Pobrei burla ez horixe. Zoriontasunak aldarrikatuz, bazterketaren kulturak zokoarutziak, jainkoaren maitea direla aitortzen du Jesusek. Jesusen begietan inor ez da hain inutile, ez deusa, ez da hain pekatari ere, santu haundi ez izateko. Pobrek eta xumek Jesusengan ikusi dute esperantzarako motiboa, pozteko arrazoia, zoriontsu izateko bidea. Jesus hurbil dago pobre eta sufrituari. Eta zoriontasunak aldarrikatuz esaten dio, izan bihot, anai arreba, zuen duitasuneaz zuti pobreak. Mantxo eta errukitxo jainkoaren maitea zarete, altxa burua. Persegituok eta bakezaneok ez etxi. Jainkoa zuen alde dago. Ez gelditu besoak tolestatuta. Leonaita santuak eskainitigun lehen gutunean, pobren aldeko aukera egin beharraz hitz egin digu. Eta egitura zuzenak sortu beharraz. Giza, ekonomia eta elizaren aldetik. Labur esan da, zoriontasunak kristauon nortasun agiria direla. Santuek Jesusen zoriontasunak bizi izan dituzte, bakoitzak bere erara eta bere testu inguruan. Jesus berpiztuak eta santuek adierazten digute, ez dagoela nahiko desengailurik bizitzan, esperantzari uko egiteko. Gure izatea, hauskorra eta aula izanagatik, jainkoak maite gaituela. Jesus berpiztua, gure edozein galera eta heriotza klase guztia baino indartsuago dela, eta gure bide lagun bihotz altxagarria.
Esperantza horrek ematen digu gure egunerokoa adorez eta kemenez, biozabal eta maitasunez bizitzeko barne sua eta zoriona. Santuak eredu ditugu. Uz diezaiogun jainkoari, Jesusen espirituari, gure bizitzak bere argia zeharkatzen, ingurua pozbideratzeko zoriontasun betera. Aitor dezagun orain gure sinesmena. Sinesten alduzue jainkoa eta albuztiduna zeru lurren egilea? Sinesten dut jauna, sinesten Sinesten alduzue, haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Berkinegandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua, eta aitaren eskuinaldean jarriri dagoena. Sinesten dut jauna, Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztura eta betiko bizitza. Sinesten dut jauna, Jesukristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala, aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Fedean aurrelari izan ditugun anai-arreba guztiekin, elkartasunean, aurkez dezaizkiogun gure aitari, gure otoitzak eta eskariak. Entzun jauna gure eskaria. entzun jauna, gure eskaria. Otoitz egin dezagun, Eliza izan dadin ongi nahian, maitasunean eta zerbitzuan oinarritutako elkartea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Otoitz egin dezagun, kristeu bakoitzak jarrai dezagun zoriontasun bide askatzailea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Otoitz egin dezagun, gerran eta bizi ezinean aurkitzen diren herrialde guztietan, eta bereziki Ukrainian, Errusian, Palestinan, Israelen, bakea, senidetasuna eta elkartasuna nagusi daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Otoitz egin dezagun, gure senide hildakoek eta batez ere hurbiletik ezagutu ditugunek jainkoaren bizia goza dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria.
Entzun aita ona, santu guztiekin batean egiten dizkizugun eskari hauek. Eraman gaitzatzu guztiok zure argi eta maitasunera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zorionekoa, indarra gurtzen ez dutena. Beren botere maitasuna dutena. Zorionekoa, diruaren morrontzan lotzen ez direna. Pobreen zerbitzuan pobretzen direna. Zorionekoa, beren arrazoi gogorkeria ez dutena. Gozotasun sendoz jokatzen dutena. Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren opari hau jangoikoari eskaintzerakoan. Atsegin bekizkizu jauna, santu guztien omenez dakazkitzugun opari gaiak, eta egizu zugan ilezkorra aitortzen ditugunok. Gure salbamenaz arduratuak sentiditzagula. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunak aldauzkagu. eskerra jangoiko gure jaunari. Egokita eta zuzen, Egokita bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, aita guzti santu.
Pozez betedik ospatzen dugu gaur zure hiri santua, geure ama dugun zeruko Jerusalen. Han ditugu orain bildurik geure senide zoriontsuak, beti eta beti zu goratzen. Aragoaz gu ere gogotsu fedearen bidetik erromez, pozik ikusten ditugula zeruko argi ederrean, Elizaren seme alabarik onenak, hori ditugu aldi berean, laguntza eta eredu geure hautasunean. Horregatik, santu hauekin eta ingeru guztiekin batean, bihotz batez gorapen hau kantatzen dizugu. Santo, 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 Zerulurrak beterik dauzka, zuren diztira. Santo, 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 Jainko jauna. Bedeinkatua jaunaren gandik datorrena. Santo, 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 Jainko jauna. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta kan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, karitza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren karitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren karitza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta balki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, aita, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Mariarekin,
haren senar Jose Santuarekin, Asisko, Frantzisko eta Clara Santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainko aita albuzidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Ospe eta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zerua bezala lurrean Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, testualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaiogun bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Epai duzu akera. Zaudetenigan eta nizuengan, esaten digu Jesusek. Zorionekoak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunire etxean sartzeko, baina esartu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza eta odola. Amen.
gores dezagun jainkoa, bedeinkatua zu. Jauna gure jainkoa, Bedeinkatua zu. zeru lurren egile, Bedeinkatua zu. guztien salbatzaile, Bedeinkatua zu. gure jabe zarata, Bedeinkatua zu. Gure jabe zarata, bedeinkatua zu. Jesus jainko semea, Bedeinkatua zu. guregatik izana, Bedeinkatua zu. aitak piztu zaituta, Bedeinkatua zu. gure artean zaude. Bedeinkatua zu. Gure artean zaude. Bedeinkatua zu. Espiritu Santua, Bedeinkatua zu. bizian bizigarri, Bedeinkatua zu. ose baie bikaina, Bedeinkatua zu. balkoetan pozgarri, Bedeinkatua zu. Alkoetan pozgarri. Bedeinkatua zu. Sen
Egin dezagun otoitz. Jainko ona, santu guztien jaiegun honetan, zu aitortzen zaitugu harrigarri, zu bakarrik santu, eta zure grazia eskatzen dizugu, zeure maitasun betea santutasun osora eraman gaitzazun, eta lurrean erromes goazen non mai santu honetatik, zeruan prestatua duzun mai santura igaro gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Munduan jainkoaren semea alaba gerala deno, eta santutasunak jainkoaren antzeko izatea eskatzen du. Eukaristian zorioneko guztiekin batera, esker ona agertu diogu guztietaz arduratzen den jainko aitari. Hori baita jaso genezaken notiziarik onena, jainkoa aita dugula. Ez aldugu inoiz ahaztuko guztietaz arduratzen den aita ona dela jainkoa. Eutsi itxaropen horri, nahi duzuen arte, agur. Jauna zuekin, Eta zure espiritua. bedenka gaitzala jainko guztizonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea, Eskerra, ja